Gaur egun energiaren menpe bizi garelako eta bilatu nahi dugu energia berriztagarriak erabiltzeko modu errentagarri bat. Hidrogeno pilari esker energia hidrogeno eran gorde daiteke eta orduan metatu erabili nahi dugunen erabili ahal izateko eta horrela ez egoteko eguzkiaren menpe edo haizearen menpe. Zuzela horretan ari dena da estudiatua zen eta membrana de transmisión de protones batekin protoiak atera eta gero alde batetik hidroxilo talde bat atera eta bestetik ateratzen da hidrogenoa eta hidrogenoa gero erretzean da energia atera daiteke. Gusten duzu ez?